pertsona guztiei bizi baldintza duinak ziurtatzea da Eusko Alkartasunaren eredu sozioekonomikoaren helburua. Gaur eta Partido Popularrari esker, lana izateak ere ez gaitu pobreziatik salbatzen. Eta hori horrela da, Estatu Espainiarrak ezarritako lanbideen arteko gutxieneko soldata pobreziaren mailatik bera dagoelako. Orain, egoera hori sortu duen Partido Popularrak esaten digu arazoaren errudunak gaizki pasatzen ari direnak direla. Berdin dio 400 euroko pentsioa duten alargunak izan, lan merkatuan sartu ezinik dauden gazteak, dibortziatuak, seme-alabak dituzten ama edo aitak edo inmigranteak izan. Ongizate estatu indartsua lortzeko lanean jarraituko dugu. Horrela, Partido Popularrak ezarri nahi duen limosna sistemari aurre egin eta beharrak dituzten pertsona guztiei erantzuna eman ahal izango zaie.